Peper, zenek sortu dik? Noiztikan, esan de 7 urte dazkala, euk sortu guan edo... Ez, hau erosin genuen, hau jatorrian enpresa frantsesa zan, gero japonesak erosituten, eta guain azken, ez dakit hilabetean, 2 hilabetetan, erosi du enpresa amerikano batek. Vale, eta orduan zer da, enpresa batena, eta zuek bat hartu dezue, zuen nortasuna emateko behai, pentsatzeat, ez da? Hoi erosin dugu, eta horren gainean gure lana egiten. Vale. Hala pixka bat, hola orokorrian gaitasun sozialak erakutsi dizkiogu. Pixka gure eran edo gure modura konportatzen ikasten, erakusten. Zer erakutsi dio Peperrei kasu hontan? Basekia txiste kontatzen erakutsi diokela, Momentuz, gehien enfokatu gehan lanian edo izan da robotari gure antzeko espresioa ematen, ez? Gehien bat gorputzizkera eta olako gauzatan. Eta nola ematen zaio hori adibidez, gorputzizkera bat edo ze, ikusi jatorri itzeiteunean eskuk moitzeitula, eta ora... Guk indeguna izan da... software bat edo jende esplikatzeko jakiteko guk nundik noa... Guk iten deguna da, lehenengo ikasten dugu pertsonen gandik, ez? Gure antza eukitzea edo gure modura mugitzea, haigean da, jendiak grabatzen, hitzeiten duen bitartean, eta mugimendu horiek ordenagailuan gordetzen, formatu diferentetan, eta gero sare neuronalak erabiltzen, deep learning da olako teknologiak eta erabiltzen, sortzen dugu modelo bat edo kajatxo bat bezala, eta hortikan ja gero guk esaldi bat eman da, eta jogu esan esaldi hau. Berak sortzen du luzera hortako mugimendu bat, esaldi horri laguntzeko edo pixka jarraitzeko. Eta lan horiek nola etortzitu ginda? Jasotzen dugu lako bat, eta utzik handao? Zuk sartu biziko zu historioi danak edo nola ziak historia? Badaude gauza oso oinarrizko batzuk edo ez oinarrizko ere bai, ja bertan badaudenak, eta badaukate beraien programa propioa, gauza gutxi batzuk iteko. Horren ez dugu dana zerotik anin behar. Gero ja, hortik aurrera, inbarritu zuen aplikazioak simpleak balin badira, nahikoa daukazu peiek emandako aplikazioakin, baina ja, zer potenteagoa garatzeko, zu jakin barezu programatzen, lenguaia desberdinetan, eta hori sartzen gero ja robotian zure modura. Zenbat hizkuntza hitzeite esateken lenguaia desberdinetan? Zenbat hizkuntza da? Ez, lenguaia dia programazio lenguaia, berak ere nahi du nahi dezake. Azken finean badaukazu, bere testua edo speech hori edo sortzeko programa, eta hor mugatua dago bakoitzeko bi hizkuntzara, baina gero enkanbio, zuzartzen badiozu beste programa bat, edozein gozein dezake, edozein hizkuntza. Ona. Eta zuek zehazki, zertarako nahi zue hau dana garatu, zertako nahi zue erabili robota? Hoi da, gure lana da teknologiai garatzea, baina helburua azken finean da, baizaren egoitza batian, edo bai behar berezia daukan jendiakin, edo olakotan, lanian ibiltzea, ez? Ze azken finean gaur egungo problema bada, jende heldu gero eta gehiago dagoela, baina enkanbio jende gazte gutxio dago, eta gainea zaintza lanetara dedikatzen dienak, gero eta gutxio daude. Orduan, naizta jendia bildurra euki robota, nahi ez duten robota zaintzaile bezala euki, ematen du behar hori egongo dela, eta hortako prestatzen egia, pixkana. Vale. Eta, zenbat gauza alditu ina? Hoi izangoa lagun bezala, esan dezun bezala, helduen ondo neoteko, konpainieteko esatean bezala, ez da? Hoi da. Baina gero ere bai, inalditu gauzak, ez dakit, zerbait... Bai. Ura ekarriak, zurituak batzuak, ikasiko aldu, Justo horiz, eskuen ez dakalago indarri, baina beste bat balitz, indarrakin edo balitz, halko zan. Kontua da, ezin digula robot orokor bat dana ingo duna, eta inbaldeguna da, atazadako itzeako robot bat euki. Orduan, adibidez, nahi balien badegu sukaldako robot bat, izan bada bizkal hortako. Ulerti, bizikleta bat mendira guteko eta beste errepinibilteko. Hoi da, berdina da.